Agurterdi, Mallabiko pilotalekutik 2026ko biharko izarrak txapelketako finalak ikusiko ditugu. Lehen da bizi, lauterdian, Enara Gaminde eta Goiuri Zabaleta eta ondoren Eskuz Bineka Mutilak, Einaut Lizeaga eta Oier Elortz, Binken Beitia eta Asier Balerdiren aurka. Antolatzaileetako bat daukagu, Mikel Gartzia, ongi etorri, zer moduzko txapelketa izan da gaur artekoa? Bueno, oin arte oso pozik gauz, ez? Kirol arloa dagokizenez, aurten oso partido politik urten die, suplente oso gutxi aukidugu txapelketa guztien eta arlo horretan oso pozik gaurten. Erreza, antolatzeko erreza hoizen da urten. Lehen da biziko partida dagokionez, azkeneko emaitzak eta ibilbideak ikusita, favorito argi bat bada, Enara Gaminde, hain zuzen ere lau emakumeek hartu dute parte aurtengo txapelketan eta maiatzaren 7an hain zuzen ere bi hauen artekoa bizkaitarrak oso erraz irabazi zuen 18 eta 5. Aurrekaria bada hori, hilebete eta astebete geroago berriz ere neurtuko dituzte indarrak eta gaur egun Mikel dudarik ez da edozin partida jokatuta ere ena dela beti favorita. Bai, argi dago. Azkeneko 2 urtietan bera da nagusi nesketan. Eta Goiuri lautorizen asko jolasten daula bakigu, pero azkenien enarak dekon sakiagaz eta golpiagaz alde asko etaratzen dago. Iaz ere bi hauek izan ziren protagonista finalean, 22 eta 9 irabazi zuen laukiztarrak. Hasi da, aurtengo edizioko finala, erdi-erdiko sakea, aurrera egin du Enarak eta ezkerrez saiatu da txokotik txokora, baina ez du ondo gozatu eta orekatu du pelotea Goiurik dejadarekin ez ustean harrapatu nahi izan du, ez du lortu, baina ondorengo pilotakada eskasa izan da eta lehen tantoa Nafarrarentzat. Bai, eta hori alegindu bida, ez? Zuzen jolastu barik, apurat arriesgau eta Enara mobidu. Beste pilota baten bila jo du. Azkar atera du saskitik, begiz jota izango zuen lehendik. Alde handia aldago pilotetan. Gero binakako partiduen bai, ez? Apurat bizitxauek elegitu zabezan Lizeagak eta Lortzek, bera nesketan Gamindenak igual bote altutxo bera antxerako ediz. Goiuri Zabaletaren lehen da biziko sakea. Ezkerrez jarri da eta oso barrura egin dio pilotak, ahoko zuloan harrapatu Goiurik eta zabaldu eta lortu du bigarrena. Bai, lehen txokora botatxe jadi eta eskerragaz oso ondo zabaldu da eta veloziadagaz. Txapelketa hau 2004an hasi zen. Geroztik urtez urte jokatu dute pandemiako 2 urtetan izan ezik 2020an eta 2021an, baina neskak 2021an hasi ziren. Eta lehen da biziko ekitaldian Aldai eta Arrizabalaga protagonista. Lehen da bizikoak irabazi zuen 22 eta 18. Hirugarren tantoa jokoan, arro pilota atzeratuz Goiuri. Ederki atzeratutakoa ezkerrez, Enarak altura handiarekin biak. Etxi ezkerrez, Enarak ez du asmatu, mejadarekin berriro Goiurik. Zabalean Enara, lendean hartuta dauka aurkaria eta lehen da biziko tantoa orain erdietxe du 1 eta 2. Bai, horre dejadi gure itxen da bota eta eskuen geratokako pelotie, da gero alde auki dago, Enarak txokuen oso ondo eskerre paretena ilarragaz. Argi da estrategia, azkar botako duela dejada, baina orain arte baino zehatzago ibili beharko du, 2 dejada bota ditu eta biak ere nahiko eskasak. Bai, eta esatek ginen, ez? Goiurin joku hori da, nik uste Enarak baino gehiago arriesgako dauela, eta Enarak horretan irabazi dago, ez? Lehena igualetzan oso zentraute jolasten, eta oin legunien be Euskadiko selezioagaz partido oso zeritxu ditzaben. Orduan aukaria Olatz Arrizabalaga izan zuen, eta huts sartu zuen mendean Euskal Herritik mundura izeneko txapelketako finalean. Oso ona pilotaka da, engainetu egin du gorputzarekin, zabaldu egingo zuelakoan erdian zegoen Goiuri eta pilotaka da azkarra eta oso ona. Eta bitxek jolastu da, tanto oso ona, saketik gazitxe, oso sake zitela elun dau, Goiurik, eta gero beste 2 pelotazuek eskumagaz, lauterdiko marra hori topetan oso ondo nara.
Enara Gaminde. 14 urterekin hasi zen finalak jokatzen, 4 urte igaro dira, eta gaur egun dena irabazten ari da. Atzelaria da, binaka jokatzen duenean, baina buruz-burukoako doai ikaragarriak ditu. Saketik bertatik hasita. Aurretik nor jarriko, bina markagailuan. Goiuri. Noteko jokoa erakusten ari dira orain arte. Goiurik agian aukeraren bat ikusten badu, joko du airearen bila, baina horren beharrik ez du izan, hirugarren egiteko ederki baztertu eta iztutu behitio ezker hormaren aurka. Bai, eta bitxek lasa ikuste dutaz, ez? Tanto gogorrako lazten, olako finaletan osi behinen, lehenengo tantu ez dixeten oso borrokatuen, baina bitxek oso zentratu ikustetaz. Hortengo txapelketan lau emakumeek parte hartu behar zuten, azkenean aldaketa batzuk ere izan dira, eskuko minek tarteko, baina partida guztiak 18 jokatu dituzte. Bai, ligilan urte egiten dugu, ez? 18 jolazten dabe, 3 partido ostegunetan luze egiten delako, eta gero finala 22. Ibarrola izan da, beste protagonistetako bat, Sagardoi laugarrena, baina Nafarraren ordez, eskuko minak zigortuta, López de Ocariz etorri zen behin eta Uriarte ere ikusi dugu. Deja dago, bai ona, tanto! Hirugarrenean bai, asmatu du, txaparen gainean behar bezala doitzen. Bai, eta velozidadiaz eta oso ondo angulu etopetan, enara kezin zaben pelota horretara heldu. Ondo botatako deja ditxena. Bi eta huts, aurreratu da Goiuri, bina egin dute eta berriz ere bi tanto aurretik Leitzarra. Aurrelaria da irudietan duzuen pilotaria eta atzelaria Enara Gaminde, baina buruz-buru espezialista handienetakoak. Goiuri aurrera egin du Gamindek eta airez jo behar izan du. Orain denbora bai, botera jartzeko. Urruti darabilte pilota frontisetik. Ona pilotaka da. Goiurik, txokotik, txokora deja da, baina erraz iritsi da Enara eta agintzen hasi. Gotzean jokatutakoa, txaparen gainean Goiurik, beste aukera bat izan dezake Nafarrak. Tanto luzea. Golea Zenarak. Oso ondo zabaldutakoa Goiurik, asko behartu du aurkaria, ontzat eman dute eta tanto azkenean Enararentzat oso tanto borrokatua eta ona. Bai, eta komentetan dugunez, ustez bitxek momentuz disfrutatzen da bizela, eta holoko tanto pare bat jolastuzkero partidu oso gorrein bakue. Begira, zeinen pelota zaila, jaso duen ozta, horrek tanto behartzuela ematen zuen, iritsi eginda, ez ustean harrapatu du, baina hala ere, barrura eginda, lortu du bigarren botea egin aurretik, ezkerrez pilota, txokoan ustea, 3 eta 4, txalo zarta ozen entzun dugu Mailabiko pilotalekuan. Eta lehen boleaz jotzen ikusi duanean Enara pentsatu dut, ote du honek aulgunerik, zertan utxeingo ote du dena dauka, golpe guztiak menderatzen ditu. Bai, bai zotamano, eta gero komenta duzuna, atxelari 6-7ko oso sakatzaile da, bera. Berdinketaren bila Enara Gaminde. Eramateko modukoa zuen, baina ez du asmatu ezkerra sartzen Goiurik, bigarren berdinketa. Bai, hormatik ziren apura labandu da eta apuratu hurrin jotzea golpie, hor ikusten da azkeneko momentuen. Eta, claro, Enaran pelotaz horrek, apurat kargi egin da.
Enara, erautik ateratakoa, eskubiz erantzun dio indartsu gainera, Goiurik. Leitzarrak, ahalik eta luzen jokatu du, baita Enarak ere. Azkarrez Lautiztarra, baztertu egin zaio. Atzera bilotakada bat, baina berehala aukera ikusten duenean saiatuko da bukatzen. Oraindik ez, behin gainean baitzuen Enarak ere antzeko jokoa egin nahi izan du, baina bejadatxa papera joan zaio, eta berriro Zabaleta aurretik. Bai, horre tanto luzie junda eta uste eta proa ja beteta igertzen zala eta asko arriesga dago. Badaki tantoak gisa horretan ederki bukatzen. Ere aurrean zuen Goiuri. Txaparen gainean jarri Zamalua agian. Zaila izango zen iristea. Baina ez du helburua lortu eta sakea berriro Goiuri Zabaletak. Ondo, ezkerrez beti gora Gaminde. Erdira. Txokoan bihurritzen alegindu da Goiuri. Botamano nahi zuen eta denbora eskatuko du. Hirugarren aldiz, bi tantoz aurretik bai da Goiuri Zabaleta. Bai, eta fizikamente hauspua pruat betetak ustetzen denarei. Tantotik tantola ezin buelta eman. Zenbat atxeden eskatzeko aukera dute? 3 bagatzak. Ez dakik denak agortuko dituzten, baina bero handia dago Euskal Herri osoan, baita pelotaleku barruan ere, eta litekeena da bakoitzak dituen partida eteteko aukera horiek guztiak baliatzea. Goiuri azkar etorri da kantxara, denbora badu oraindik, eserita egoteko eta ura edateko. Enara Gamindek. Hamar tanto jokatu dituzte, oso hasiera ederra izan du emakumeen lauterdiko txapelketako finalak. Bai, eta Enarak aurten ligillako 3 partiduek oso errez etala dauz. Gaur biherra imiko dauz, emoten dauz. Ibarrolaren kontra, 18 eta 11 nagusitu zen, Sagarduik 3 tanto egin zizkion, eta Zabaletak 5. Goiurik 18 eta 5 menderatu zuen Uriarte, 18 eta 2 Sagardui kartela eskuan hartu, eta gaur lanak ematera etorri da favorituari. Oraingoz aurretik da 6 eta 4. Ona! Errestoa Gamindek. Goiuriren ezkerraren bila. Erdian gelditu zaio orain. Atzeran Nafarrak. Bolea. Aukerakoa gelditu zaio Zabaletari. Oinetara. Oraindik ez da aire sartu Goiuri. Ez du horren beharrik ikusi. Botera ekalde egiteko etzen txarra, baina lanean segitze erabaki du eta agian gertaliteke pixka bat bere estrategia aldatzea. Hasieran ikusi dugu dejada azkar egiten, baina aurkarian nekatuago ikusita agian lan egin arazi nahiko dio. Bai, eta hori dabilez, oso ondo tantuen lantzen, gainera beste batxuta igual Enara nagusitu itxena golpeagaz, pero hori, ez komentago zimoden, tantuen landu eta hori suerte txarra euki dau. Dejadi oso ondo botata gonda eta gitxi kanpora urteako. Saskira jo du Enara Gamindek. Beste pilota bat atera. Eta apurka saiatuko da bera nagusitzen. Horretara ohituta baitago azken aldian.
Erdiko sakea. Oso aurrean harrapatuko du. Sake buelta, ona pilotaka da. Ez teritxi. Hirugarren berdinketa. Bai, eta onguen eskuma hori etara dago, Sakien izez aspirarte etorri da. Ikutute esatoren pelota bat zelako eta bigarren pelota zuen itzela. Eskerreko horni topetan eta hor bosgarro kuadro. Hiru aldiz harrapatu du, atzetik aurrera etorrita Enarak Goiuri, baina ez du aurretik jartzea lortu. Oraintxe izango du beste aukera bat. Laukiztarraren sakea, edarki bideratu du Ormara, jaso ezkerrez Goiurik. Txokoan utzitakoa, Zabaletik orain Enara. Luze ezkerrez, baztertuta Goiurik, eskubiz orain. Kantoa gogortzen ari da. Enara. Kantxaren erdian Bizkaitarra. Ez du gozatu. Beste aukera bat toki berean. Dejada oso arroa. Iritsi da Enara. Nekatzen ariko dira biak. Tanto luzea baita. Airez defendatu behar izan du Enarak. Berriz ere bai, baina oso behean harrapatu du. Eta arazoak sortu dizki orain arte asko gainera Goiurik favoritoari. Bai, eta hasieran esan du, igual pritxak gaitxeko askolasteko asmo eukiko zegoela Goiuri, pero ikusten gabiz kontrako ez. Oso ondo defenditzen, berak itxaroten dut datorren pelotien botatzeko eta Enara apur bat desesperote ikusteako. Bost tanto baino etzizkion egin, maiatzaren 7an Goiurik Enarari 7 daramatza eta beste asko egiteko intentzioz etorri da finala jokatzera Leitzarra. Goiuren sakea. Enara. Goiuri. Peloteo klasikoa. Ahalik eta gehien hurbildu nahian lauterdiko marrara. Aztertu egin zaio Goiuri. Ezin hormatik atera. Laugarren berdinketa. Eta partido oso gora doi, Hiru Bizkaitar iritsi dira mailabiko tornoko finalera. Enara Gabinde emakumeen lauterdikoan. Eta gero Oierz, Elortz eta Bingen Beiti ere ikusiko ditugu. Nafarrak bi, Goiuri Zabaleta eta Asier Balerdi eta Gipuzkoarra Einaut Lizeaga. Bai, eta ondela urte asko pareketako finalien bi Bizkaitar zira altzen. Gero aipatuko ditugu datuak, 5. aldiz iritsi dira bi Bizkaitar finalera. Sake ona, Enararena baita errestoa ere. Gozatu gabe atxaparen gainean, bihurritu ezker horman Goiurik, zalantza egin du, aurrera egin edo bertan gelditu, aukerakoa Enararentza, baina zabalean zaizegoen Goiuri, amorrazioz bolea. Hau ere jaso, txaloak, bi pilotarientzat bukatu baino lehen, zer izan da, tanto? Bai, berabe konturetu da, itxi dau pasa zoielakoen, baina oso argi izen dagoena guzti, tutxe ikusi dugu. Lehen aldiz, oraintxe, hartu dio aurrea markagailuan Enara Gamindek Goiuri Zabaletari eta askotan ikusten, tantoan bertan jendea txaloka.
Bai, nire uste partido bitxo itxen da bizela, arte oso tanto gorrak eta politxek ikusi dut. Tanto hau mugarria izatea nahi du Gamindek aurreneko aldiz markagailuan gaina hartu eta hemendik aurrera bidea lauagoa izatea. Partidak berak erakutsiko digu, hala gertatzen den edo ez. Oraingoz lan handiak ematen ari zaizkio Goiuri Zabaleta. Atzera Leitzarrak. Deja da orain txapara. Atzeden hartzera bera etorriko dela iruditzen zait orain egin duen keinuaren arabera. Bai, hor tantu egin jauki da, azkeneko bidejadak Zabalien galduteko pelotak itxen die, pero buena itxen ezkero tanto itxeteko mongo pelotak. Mailabiko udal pilotalekoan gaude, Biharko Izarrak afizionatu mailan dagoen torneorik ospetsuenetako bat amaitzear da. Lehen da biziko ekitaldia 2004ak antolatu zuten. Oñatz González eta Price izan ziren garaileak Larraldaren eta Izaren aurka jokatutako finalean. Eta bada datu bat, Mikel, hemen finaletan ikusi ditugun 42 pilotarietatik 39 profesionaletara iritsi direla. Bai, bueno, sistemiak berak epintatzu azkenien oso exigentia da. Dano dakigu lagunetan lagun diferentia askolasten duzule. Eta horrek da semifinalak irazi eskero, lagunan kontra finala. Uste dut sistemiak berak epintzen dagoela pelotari bere lekuen. Eta aurten berezitzeko finalista dugu zela uste dut. Kantxan dira bi pilotariak eta berriro helduko diote lauterdiko finalari. Enararen sakea, ezkerre zabaldu, iritsi da Goiuri eta bera hasiko da orain agintzen. Zalantza egin duela iruditzen zait. Eskubiz orain pelota bizi mugitzen. Orain Sotamanoarekin asmatu du Enarak, kantxoa eta deja da ustela orain Enararena azkar jokatzera behartu du. Bai, eta oso tanto bizize, bize peloti ondo mugitzen. Eta hor ezker gantxua ondo zabaldu dago eta Enaraia apura beteta aldu da eta bera junjako eskumiaz botatzera jundan dejada hori. Zortzi eta bederatzi. Carmelo Arrinda eta Ruben Azkona dira epaile lanetan ari direnak. Navarrenetxea ikusi dugu, puntista Enararen aitarekin batera. Bai, oso lagune die. Askotan ikusi izan dugu Enara zestako partidetan ikusle. Sakea Goiurik. Enara. Ondo gurutzatutako pilotaka da. Lehen gotokira baina atzerago orain. Onma. 10 eta 8. Eta huen ondo luzetu dabe, lauterdiko marra hori topetan. Une arte uste dut eskumiagaz laburregi jolasten ibili dela. Eta berak hor zahaltzen dut distantziak, hor bosgarren kuadroko hormien topetan da benir. Zazpigarren tantor arte aurretik ibili da Goiuri Zabaleta. Baina 4-1 partzialari esker Enara lan erdietara hurbiltzen ari da. Bizkaitarra sake ateratzeko prest. Erdien gelditu zaio. Eztile arraza izaten jasotzeko, baina lortu du Goiurik, hori ere bai. Ezkerre Enara. Ezkerra erakutsi nahian Nafarra orain. Zula handia dago Zabalean, baina lota txokora luze.
Goiuri. Gehiegi jetxitako pilotaka da hori, aurkariaren tantoa 9 eta 10. Eta Goiuri lan oso ona egiten, komentago zegoen, hori Zaki esan erraza, gero txapagain eskapagako nara eta beste pelota gatz bat erun dau, lan zaiak egiten, eta tantue luzetzen, ikusi dugu pasintziaz. Zerbait esan dio Goiurik pelotari buruz, eta horrekin ekingo dio hurrengoari. Aldatu indala guztet, ez? Aliteke bai. Zerbait esan dio. Berdinketaren bila Zabaleta. Ezkerrez erantzun aparta. Enara dena. Egin arazi nahi dio Goiuri Zabaletak. Nekatzen baldin badu aukera gehiago izango duelakoan. Enara. Iritsi da, dejadarekin erantzun Goiurik. Hau ere gainean. Hau ez. Goinetara bidalitako horrek ez du erantzunik izan. 11 eta 9, baina asko kostatzen ari zaio Enarari. Orain arteko partiduetan ikusitako nagusitasuna hemen plazaratzea. Oso ondo ari baitzaio aurre egiten Goiuri Zabaleta. Bai, eta Goiuri guztiot, ondo, fresko guztiot. Enara heldu da nien frontola esan dau, sentsazio txarra zeko zela berua gaitik, apurate Maria utetore dela kotxien, baina, bueno, gero ya galdetu utxet eta ez da doki ez ebez, baina guztiot, apurate buelta mon biharrien fizikoen. 11 iritsi da, favoritoa hainbeste egin beharko lituzke, bigarren aldiz jarraian, biharko Izarrak torneoa irabazteko. Azpia Azpitik ateratako sakea, ondo Goiuri. Arro. Ezkerra erabiltzea behartuz. Oso luze Enarak berak ere. Txokotik txokora ezkerrez. Lauterdiko marra ezpen aparte. Deja da. Aire zorainea nola moldatzen den gehiegi. Preso harrapatuta zeukan. Baina tokia ere ez zen. Erraza jokaldi egiteko 10 eta 11. Bai, hor prisia sartu apur bat, ez? Botera itxen ezkero, nik uste aukera gaitxau nik uste zela. Goiuri Zabaletak aita du, aulkian eserita botilero lanek egiten. Enarak inorreztu laguntzaile, baina etengabe armailetara begira, ari da. Aurten 5 tanto egin dizkio Zabaletak aminderi hemen. Iaz finalean 9 egin zizkion, 10 badauzka. Eta itxura guztia dezente gehiago egiteko. 11 gertu izan du, baina barruan izan da Gaminderen errestoa. Indartsu pilota Azpitik, hortxe dauka aukerakoa Laukiztarrak. 12. Bai, horre, ja, 3. kuadrotik gatxera joten da benien distantzia asko zabaltzen dau. Eta komenta dugune, nik uste dute apura Luzio jolastu dira dagoela Enarak. Golpe txar bat hartu dela ematen du. Txamarrien, edo. Hemen ikusiko dugu. Etenaldia den hemen eskatu duen keinu ikusi dugu erpikapenean.
Dor pixka bat izango du orain, ezkerra sartu behar baldin badu. Bai, 2 minututan Kalambi segura. Atxamar lo dice, uste ditzen dela. Enara Gamindek 12, Goiuri Zabaletak 10, Mallabiko biharko Izarrak torneoko finala ikusten ari gara lauterdian, ondoren Binaka, Einaut Lizeaga eta Oier Elortz, Bingen, Beitea eta Asier Balerdiren aurka. Ondo jaso du sakea Goiurik. Hau iritsiko alda, ez. 13-10. Sake ez tanto bakarra egin du, baina errestoan oso ondo dabil Goiuri. Bai, lan bat iten dabil ikera galize. Da, gero, aurrengo pelota zuia enarak esan duguna. Apurat atxiratuz gero, hor pelotik asko labantzen da eta pixu asko dakar. Bigarren aldiz, eskatu du esertzeko baimena Goiuri Zabaletak. Eta ez zaio atsedena bat ere gaizki etorriko bere aurkariari. Partida ordu erditik gora doa, lan asko falta zaio oraindik. Eta nekea etxai izango dute azkeneko tantoetan. Ikuste dut apur baten aran erratxi mosteko. Hogeita bigarren ekitaldia da urtengoa. Eta partidak eskuzkoak 22arekin identifikatzen ditugu. Aurten egokitu da 2026koa. Antolatu den 22garrena. Orain arteko alderik handiena, markagailua oraintxe erakusten ari zaiguna 3 tantokoa. Erdiko sakea. Enara. Luzez. Ondo ezkerrez denbora emanez bere buruari. Enararen parean jartzeko. Segilanean Laukiztarrak. Ez duen beste gozatu. Baina beti pauso bat aurretik tanto honetan. Hau nabarmenagoa. Bipareta egiteko egokia. 14garrena, Izarretan lortu du Bizkaitarrak 14-10. Bai, eta esan pelota oso erreza, bipareta joteko, esker hormatiko oso hurbil egon delako, baina zelan hierrasko mototzan eta bizi urteakon oso tanto darrein da. Errekortso errak ditu. Badaki pilota nola jo. Efektori ardezan Zabalerako bidea. Enararen sakea. Ziortutako pilotaka da ezin Goiurik eta oraintxe badirudi lortu duela nahi den puntura iristea Bizkaitarrak. Bai, eta uste dut partidu oso gogorra jundala, edozein momentutan apurtzeko modokue, eta hon bai enara dabil askoz gehiago gozatzen eskumo horregaz, eta lauterdiko marra hori hobeto topetan. Lau eta hutseko partzialari esker, 5 tanto aurretik ipini da. Hamaseigarrenaren bila abiatuko da Enara Gaminde.
Aztertutako sakeari erantzun eman dio, oso pilotaka da hon, aurrengoa ikutu ere ez. 16 eta 10. Bai, oso sake zaiaren dau, pero gero, claro, olako bigarren pelota zuenkin eta holan aprobetxau eskero eskuma hori, horre meritu guztize narana da. Enararen sakea, norabidea ez da egokia, baina indarra bat zeraman. Ezker paretaren bila. Gehiegi errotu du pilota Goiurik, 17 eta 10. Bi atxeden eskatu ditu, eta agian hirugarrena eskatzeko unea izan liteke. Espaldi baitago tantorik egin gabe eta aukerarik gabe gainera erabat mendean hartuta. Bai, eta esan dugune, ja laugarren kuadro hori topetan dabil, horre olako golpiaz eta olako eskumeaz, diferentziak onditu iten die, eta Goiurin lanabe aipatzeko da, defentzan oso ondo dabil, baina azkenean golpi igerten da, eta hor enara minasko dabilitien. Goiuri, deja da, erra! Horren berriro taktik aldatuko du, seguro asko. Bai, ikusi do partiduen sartzeko arriesgoan bidaula, eta hori desesperaute azkenen gordu bota dau, eta oso ondo, bera dejada botatzen oso artisti da, eta hor konfiantza asko. Peloti aldatu da, eta ia pare bat tanto itzen zen partiduen sartzen. Aspaldiko partez, sakea, Nafarraren esku. Zabaletik Zabalera, ez ustean arbatu nahi izan du, bigarren aukera ere ez txarra izango, deja da, iritsi da. Enara, Sotaman orain. Bestera batera jokatu ikusiko dugula iruditzen zaite mendik aurrera. Hau ere gehiegi, altxatako pilota, goiko koltsoira, 18 eta 11. Bai, hor pelota erretza galdu da, berateko eskarran dago. Batetik bestera mugitzea izango da Goiuren aukera, baina horretarako sakea izan behar du bere baitan eta ekimena hartzeko aukera izan. Hautsita dagoela dirudi partidak une honetan, lehen da biziko zati bikaina ikusi ondoren. Hau bai, baztertu du. Eraman ezkerrez, Goiurik. Deja da txapara. Bai, aurreko pelota zuen ona mondau eta ikusi da aukerie, zuluen leku zauela, ondo bota hau, pero azken txapara joako. Goiuri Zabaleta ikusi dugu, lehen sakearekin ere aurkaria mugitzen saiatu dela, orain zer egiten duen. Goiko sake arrunta, ezkerrez bikaina erantzuna. Baztertu egin da gainera, bote ezkerra egin duelako. Oso ona pilotaka da, saiatu ere ez. 19 eta 12. Ez pasa izen da. Enarabe konturetu da horre peloti hormatika urten da, eta uste partidoko lehenengo pasi dara, ez? Bai, beste batean pasa izango zelakoan utzi du. Utsi ikusiko gogor. Beste ere oso zaila izango zeren ematea eta horregatik pentsatu dut. Bai.
bera behigerri dago eta hor ikusi da. Pelota bajuxeagoa dau. Goiurik darabilena. 14. tanto egin nahian. Enara. Ona, eskuinka da. Berriz ere lehen gotokira, metroak egin araziz aurkariari. Ezkerrez orain. Huts egin du. 14. Bai, hor Goiuri biliga tantu eusten, oso erraz dominetan Enara. Tantuen, pelotaz errezen okida benien, hor ez dakite, bi gauza pentseko zauzen, pero pelota erreza galdu. Defensa lan handia egiten ari da partida hasi denetik Goiuri. Eta pazientzia eskatzen du. Partidak Gaminderentzat. Bai, eta pelotazo askoko partidu. Egin arte. Lau tantoko aldea. Hirura ekarri nahi du Goiurik. Sake ona. Deja da. Iritsi bai, baina ezin hormatik atera. 15 eta 18. Bai, orman pegadako. Dejadara ondo heldu da Enara, pero azkenien eskerreko orman pegadako eta ez ditxenda bai. Asertzeko asmoa ote du. Hala dirudi. Bi aldiz. Eseri da Goiuri, beste bitan Enara. Beste aukera bana dute. Partida bukatu baino lehen eskatzeko. 3 ordu laurdenera arrematzen ari da partida. Final bikaina ikusten ari gara Gaminderen eta Zabaletaren artean. Iaz ere bi hauek izan ziren protagonista, baina askoz errazago nagusitu zen bizkaitarra 22 eta 9. Bai, eta ondala bi aste Bergaran bitxik eta Sabien pareja modu txapela. Eta aurrelaria baita, Nafarra eta atzelaria bizkaitarra. Eta bitxik oso gazti egon nio. Arduratuta Enara Gaminde, azkeneko tantoetan partidak hartu duen joera ikusita. Lehen 18 eta 11 aurreratu denean errazago ikusiko zuen hurbilago, 22. Baina oraintxe bertan mehatxua da, aurkariaren gorakada. Goiuriren sakea. Eskubiz jarri da Enara. Ez du pelotarik aurreko zuloan utzi nahi Enarak. Eskubiz. Bata erasoan, bestea defentsan, txaparen gainean Enarak. Dejada arroa Goiurik, bolea orain Leitzarrak. Zabaldu, Laukiztarrak tanto. Ba beste tanto bat oso lan duteko, Bixek lan horrein dabe, bai defentsan eta bai atakien, eta hor esan duguna. Zenien Enarak postura danak menperatzen dauz, eta eskerragaz velozidadea oso ondo zabaldu dago. Ezkerrez nola zabaldu duen, batetik bestera ibilita zegoen Goiuri. Eta etzen erraza hartuta iritsi baita. Pilota hori frontizan jartzea.
Sakea berreskuratu du, pilota aldatu. Eta bere aukera guztiatzen saiatuko da Lauzkizko txapelduna. Sake ona oso zaila zen, baina eraman Goiurik. Atzeraka ateratzen du. Oso ona ezkerka da, zertzen ona. Bai, itxura danez, bai, Goiurin aurpeixe guzitxe eta protestie, porque joteko peloti auki dau, eta lengo moduen, bestotxe igarri ondo. Ezkerka da oso ona izan da. Bai, guztiako enara egin serio jolasten, ez? Ez da gure jakin ezabez aurreko kuadro horietan, eta bai eskerraz eta bai eskumiaz peloti asko atzeratzen. Bi behar ditu helburua lortzeko Enara Gamindek. Sakearekin batzutan asmatzen ari da, baztertzen, baina asko erdian gelditzen ari zaizkio. Baina beti ikututa indarraz doaz sake horiek. Enara. Aztartu nahi zuen, ez du lortu. Motaka da denak txokora orain arte. Hau ere bai. Eman eta eman eta eman. Defentsa zulatu duen arte. Bai, horre ez dago asko ikitxik, ez? Enara holan azten alien jolasten eta pelotea holan astintzen. Goiuri lana aipatuko nuke oso partido hona itxen dabiela, baina oso gatza da eustie holako golpia. Eta emoten da bizikletie barriro laukizela doila. Ezkenin horbeak ez ukurzala laukizen ipinibiko dago. Zazpi aukera izango ditu. Bizikleta etxera eramateko. Erdi-erdiko sake hori, ozta izan da ona. Ezkerrez atzeratu orain, iritsiko alda, bai, baina aukera proposa bukatzeko. Txaparen gainean moztutakoa. Eskubiz berriro. Enara. Goiurik jaso, kantxaren erdian, zer nahi egiteko pilota da berarentzat. Bihurritzen alegindu da ezkerra irez, oso bukaera ona eman dio Enara Gamindek, 22 eta 15 irabazi du, 50 minutu iraundu, eta nik oso final ona ikusi dugula esango nuke. Bai, hasieratik ikusi dugu bitxek jolasteko zauzela, nik uste bitxek disfruta da biela, ba bueno, Goiuri lanak ezin erretzak, porque Enarak azkenen golpe horregaz domina ditzen dau, pero bitxek eustot txapela getxeko partidu daula, eta ez ez. Enarari zorion du, beste bizikleta bat deniko daula. Eserita dago, Arnasari buelta eman nahian Enara Gaminde eta ikusten baldin gaitu. Egingo diogu, okerrezketa egiteko asmoz oraintxe. Etorriko zaigu. Eta, zer dioen? Enara Gamindek iazko txapela berriz ere etxera eramango du berrituta. Zorionak Enara? Eskerrik asko, bai. Bueno, partida handia ikusi dugula iruditzen zait. Bai, bueno, nik asko sufrido barritik, ez da, azkenean, hasikeran oso parekatu deion gare denbora guztien, eta partidu nahiko fizikoa izen da, baina, aurrera atara izen aldot, eta oso pozik. Bete egin zara horra hasiera hortan, ez? Bai, uste dute tanto luze batzuk egon direzela, tanto horrak, eta bete inaz, deskantzu eskatu dute pare bat bider, purbete arnaze bueltan ekarteko, eta ondo joan da, osake pozik. Erraz irabazten ohituta zaude, eta horrela partidako hortzen direnean erdialdean eta ze sartzen da galtzeko beldurra, edo... Bueno, azkenean ni partiduan atara noa
buruen eukite dute beti partidu gorra izango dela, eta bueno, oin azken aldien gehienak errez jauzi dire, baina badakit partiduek gogortu inaldirezela, eta bueno, eutzi indotzet eta posik. Gaur ze irakurketa atera dezakezu, behar bada buruz oso ondo funtzionatu duzula? Bai, buruz uste dut nahiko ondo ibilia zela, azken urte honetan uste dute asko egoetu dutela arlo horretan, baina bueno, gero fizikoki be nota dut ezta, ondino asko betu erre dutela, eta bueno, etorkizun baterako hori hobetzen baduten. Zorionak. Eskerrik asko, bai. Enara Gaminderen hitzak izan dira, pozik, zoriontsu, partida gogorra aurrera aterata, bigarren garaipena du hemen Mailabian, datorren urtean, 3. bila etorriko da. Berotzen, bigarren partida, bigarren finala jokatuko duten pilotariak ari dira Einaut Lizeaga, Oier Elortz, Bingen Beitia eta Asier Balerdi. Berehala, itzuliko gara, lauen arteko partida ikustera.
Biharko Izarrak txapelketaren 22. ekitaldia da urtengoa. Eta azken partida une batetik bestera hasiko da. Ekain Lizeagaren atzelaria Oier Elortz, Zaratamarra. Hemen aurten jokatutako partida guztiak irabazi dituzte. Ekainek bat ezin izan zuen jokatu, baina beste 3 irabazi ditu. Eta baita bere atzelariak ere. Ingen Beitia Zeanurikoa. Eta ona egin du berak ere. Eta bere atzelariari buruz ere gauza bera. Esango dugu, Asier Baleirri ere oso maila honen aritu dela. Biharko Izarrak lehiaketa honetan. Lehen da biziko ekitaldia jokatu zutenean, 2 bizkaitar iritsi ziren finalera. Iñaki Iza eta Alexis Apraiz 2009an, Aldape eta Larrinaga. Urrengo urtean, Ander Elezkano eta Landaburu, eta 2011an, Azpiri eta Aretxabaleta. Urte asko beraz, 2 bizkaitar finalera iritsi gabe 15. Aurten, aurrelari urdina eta atzelari gorria bizkaitarrak dira eta bietako batek eramango du txapela etxera. Elortz eta Lizeaga irudietan, lehen esan diguzu, Mikel, material bizitxeagoa hautatu zutela lehenguan. Bai, nik ustatu azkenin golpe gehiago ediela, bai Oier eta bai Einaut. Igual, tantu bizkor bukatzeko ohitura gehiago daukie. Eta Miguel eta Balerdi tantu lantzeko, partidu gortzea jongo di orduen, material apurtxo bat bizitxaue gorritxena da. Bost berritasun izan dira aurtengo txapelketan eta horietako 2 finalera iritsi dira. Beitia eta Balerdi estrainekoz aritu dira aurten hemen. Kanseko Muru eta Goikoetxearekin batera. Ekingo dio finalari. Jende asko ekarri du Astegarragatik, baina beste 3 pilotariek ere babesa izango dute Armailetan. Oso giro ona daukagu, lehendabiziko kantoa urdin. Elortzen eskubiaren bila hasieratik ikusi ditugu urdinak eta behar bada horixe izango da euren nahietako bat. Ezkerra izaki eskubia erabildezala. Bai, eta gainera asko ezagutzen die, horten ordu asko sartu da bez batera, bai entrenamentuetan, Garaunen be txapela etara be Oierrek eta Mingenek, eta asko ezagutzen dienez, bakixe zelan jokatu bidan bakotxak. Lehen Bingen probatzen ikusi dugu, sakea txokotik zabalera ateratzen eta orain ere badiri horixe saiatuko dela. Bai, legunien, lezin jogunien, danen aurrin ezan zauen, bertatik etala bizagun. Lizeaga gairez erantzune izan dio, baina txapazpira aldegin dio 2 eta huts. Zuzen jokatuzkero badakite, aukera gutxiago izango dituztela eta saiatuko dira. Ahalik eta trampa gehien jartzen aukariei. Bingeren sakea, txokotik txokora, Elortz. Balerdi. Alfredo Balerdi. Hasegatzeko atzelari Oiaren semea, hementxe da Armailetan. Ezkerra idea zabalera, txaparen gainean moztu nahi izango zuen Bingene, baina gaizki jo du pilota eta lehen da biziko tanto oraintxe egin dute gorriek. Bai, eta hauren pelotietara da bez. Guztot urdinena bajutxo dela. Horre Inautek gantzua ondo zabaldu da, pero Bingenek pelota arreza bera joako. Lizeagaren eta Elortzen azken urtea izango dela ematen du amateur mailan. Urrirako daiko pilotarekin debuta
egitekoak dira biak. Bai, eta Pestegia eta Sotil komentatu dabe, laurek. Laugarren tantoa jokoan. Atzelarien arteko borroka. Eskatu Asierrek. Bolea Ainautek. Elortz. Eskatu Balerdik. Einauten gantxa oso ona, iritsi bai, baina ezin bildu, Bina. Bai, eta txapelketa honetan komentatu zulen partido baten esan agertu bainot, baina, bueno, atxamarran arazu zila eta berandu zizabelako txapelketie, eta konfiantza askoaz ikusi dutzet tantu amaitzeko orduen. Semifinaletan be, tanto asko bukatu zauzen. Lehen da bizi besoan izan zuen arazo bat eta denbora dezente geldirik egin behar izan zuen Gipuzkoarrak, eta gero atz bat hautsi zitzaion, eta hori dela eta ere, kantxetatik kanpo denbora dezente egin izan zuen. Baina, itzuli da eta sasoi honean antza ere. Zabalera atea du, ez da iritsi. Ez asbarriz gau dago, oso motxetara dauz. Buena izan eskero tanto zan, baina oso atrebido funda, sako hori etaratzea. Hortxe ikusiko dugu. Norabidea egokia izan da, baina indar pixka bat falta izan zaio pilotari, indarre edo altura. Lauko marra gainditzeko. Einaut Lizeagaren anaia hemen da, ekain eta ark irabazi zuen 2023an biharko Izarrak torneoa. De la Fuenterekin 22 eta 17 Senar eta Lozaren aurka finalean. Gaur anaiak lortu nahiko du mailabiko txapela. Balerdi. Elortz. Ezker bizia du Zaratamarrak. Ingen. Einaut. Egotzera Beitiak. Aurrera orain. Jaso. Einautek gantxoa. Elortz. Oso piloteka da ona. Aztertua. Lizeagari aztertu egin zaio gero. Eta ezkerra sartu behar izan du. Balerdi. Gora egin du pilotak. Eskubizea. Elortz. Sotamanoz atzeratu. Beitiak. Lizeaga. Anto luzea eta mugitua. Ondo Elortz. Einaut Lizeagak atzeratutako pilota. Oso aurrean orain, utzi Elortzi, garaiz iritsi da atzerari bizkaitarra, bolea, Balerdik. Elortz, beste bolea bat. Einautei luze. Menden hartuta dauzkate gorriek urdinak, baina ikusiko dugu nork amaitzen duen. Beitia, Lizeaga, txokoan utzi nahi. Ez du aprobetxatu Bingenek. Oso luzea tantoa. Einautek ez du gozatu. Bingenek erdira. Aurrelarien arteko tikitaka.
Ez ditugu pilotak arazen batu, baina eundik aparte ez dira izango. Oso luzea. Ederra, nola bihurritu duen indar gutxirekin, txokotik zabalera pilota. Hace tanto, Mikel. Bai, uin arte tanto bizkorra ikusi duguz, pero hau da mierda bena, pelotari batek finalien ondo sartzeko. Uste dut danetik ikusi dugu tanto honetan, eta gero, Oier Elorzen pelotazo hori oso ondo aprobetxatu dago, baina eneotek azkeneko gorduen perfecto gurutzatu da belako. Bigarren berdinketa, Lizeagaren sakea. Elortz. Hau kanpora. Orain egindako bietan asmatu du, baina hirugarrenean ez. Berriro urdinak aurretik. Bai, itxigatxik eta velozia askoaz, baina komenta oso moduen, aurreko bizek barruen izendi eta itxigatxik kanpora juntiako. Bingen Beitiaren sakea. Erdira. Golea Lizeagak. Elortz. Ostera jetxida Beitia Balerdiri laguntzera. Antzera Inautek. Nagusitzen hasiko dira berriro ondo utzitakoa, iritsi egin da pilotara, atzera Inautek oso zaila zen, bigarren bote egin baino lehen iritsi eta jasotzea. Goleari txapazkira, 5-3. Bai, eta tantu menpien auki da, oso ondo itxi da azkeneko orduen posturi aldatu dau Lizeagak, baina defentsako lan ondixein da, bai Asierrek eta bai Bikenek, eta hori daukio hone bi pelota daixek, irabazin bier jakurela. Hortxe da, begira, nola harrapatu duen. Lehen bailean amaitu nahi izan du gero Eñau Lizeagak eta golea ez da ona izan. Orain arte gehienetan agintzen gorriak, baina tanta gehiago dituzte urdinek. Moztutakoa. Atzera Beitiak. Ingerek ez du gantxoa bihurritu, atzera Lizeagak. Ondo Balerdi. Elortz. Erraz ateratzen du pilota Eñau Lizeagak. Oso ondo Balerdi. Atzelariak orain arte lan ona egiten. Gantxoa Bingenek gora. 6-3. Bai, eta Asier Balerdi bai Aires eta bai Botez oso lan ona egiten, eta uste dut, oin arte Bingen dabilela oso deskaro jolasten. Lau pelota zitatik bera da olako final gitxie jolastu dauena, baina gaur oso ondo hasi du finala. Hor duzue. Gantxora ondo iritsi da Eñaut, baina altura larri eman Zabaletik eta hirutantoz aurretik dituzte aurkariak. Sake ona Bingenek, altura gutxikoa eta indar handia zeramana. Elortz. Gozatu gabea. Hau bai. Errebote ingurura. Motibolea Balerdik. Eta Lizeagak ere. Elortz. Bipareta.
Eñautek bihurritu, iritsiko da Lizeaga, baina txapa jogu eta handitzen ari da Bikote Urdina markagailuan duen aldea. Bai, eta une arte horre aurrien eduki duzen pelotak eta tanto honetan Eñautek ez dauz aprobetxau, elortzek pelota oso hona jo dauz, baina Azulek oso peligroso dauz. Denbora eskatu dute gorriek, tantoak bata bestearen atzetik, aurkarien zakuan sartzen ari baitira. Oier, elortzatzerali ezkerra da, duela urte batzuk debate hori izan zen, Mikel, Rezustak debuta egin aurretik, 40 urte zirela profesionaletan atzelari ezkerrik ez genuela ikusten eta balioko zuen horretarako, zalantza guztiak pixatu zituen Rezustak goi-mailako atzelaria izan da, eta beste bat aurki ikusiko dugu profesionaletan. Bai, gaztetan aurri jolazten zauen, gero ja kaetitatik aurrera atzi erubili da pelotari bada, oso eskubo zue da, nik uste dut inbako pelotari dela, asko dekola lantzeko, eta hor profesionaletan bigarren maila momentuz ondo ebiliko dela. Bueno, atzelaria izatea, ez dela kalterako, nahiz eta jende askok hori pentsatzen zuen duela urte batzuk. Bai, habitu Beñatek zelako titulek dekozan eta zelako maile mondauen urte askuen. Oraingoz gutxitan bilatu diote, gaurko partidan Eskubia Oierri. Gara ere, 7 eta 3 aurretik dira. Partidan hasten saiatzen ari dira urdinak. Haizea kontra dutela askotan jokatu beharko baitute gaur. Balerdi. Ondo, ezkerka da oso atzera. Egoiti berako gantxoa. Eta kantoa. Beitiak. Bai, tantue unduen domina bindabe. Eta bingenek kontrara iotze tantue. Eseri egin dira gorriak, baina Eñaut bero ikusten dut oraindik. Horrela jokaldi egiten saiatu da. Eta azken tantoetakoak etzaizkio ondo atera. Kluitza apur bategaz nabaritzot, gainera atzien lortza aukine apurate nagusitzen dabilela. Nik uste dut apurate pazientia gehiago auki behar dagoela, Eñautek eta peloti aukeratu. Errestoa elortzek. Ona, oso ezkerka da ona. Balerdi ez da iritsiko. Orainarteko guztiak eman ditu, baina hau ontisa ikutu gara gelditu da. Hemen pelota leku honek hori deko, 6. eta 7. kuadrotik pelotiek bote gisa hartzen dau. Eta horregaitzi, elezin jogunien 4 pelota ipini beharrien 6 ipini duguz, baina, apura bakutsu hauek finala ez apurtzeko. Asier Balerdi ez da atzelari handia, baina gogorra bai. Baitaren antza handia du. Bai fizikoki eta baita jokatzeko moduan ere. Bai, asko ibiltzen zen kantza barruen, kantza asko kubritzen zauen. Lau tanto hartu eta gero Lizeagak berreskuratu du sakea. Azpitik ateratakoa. Aire zerantzun dio Bingenek. Moztu luze. Eta orain bai. Hortu du piletaka da azkarra jota boskarrena egitea. Bai, eske bezue bakarrik ipiten dago eta oso bizi urtetako Lizeagai pelotia. Bina eta Iruna izan dira geroztik Urdinek aurre hartuta gerturatu nahian dabiltza orain Eñaut eta Oier Mallabiko udal pilotalekoan gaude. Biharko Izarrak torneoko binakako finala ikusten. Ezin Beitiak Lizeagaren sakea eraman 6 eta 8. Bai, zaki atzelari ikentzen bingen oso ona da.
pelota gatza asko kentzen dauz, baina guen nahiz eta peloti oso bizkor zatorren eskuen txarto sartu da eta ezin izin da buena bota. Lehen da biziko aldiz, orain egin dituzte 3 tanto erreskadan gorriek. Einaut Lizeaga. Orain bai ondo sartu dela Bingen Beitia, Elortz. Lizeaga. Ondo atzeratutakoa, bideratu ere bai. Ormaren kontra atera Balerdik. Mozten ahalegindu da orain Einaut. Balerdik. Atera Elortzek. Lizeaga zabaletik. Bingene bihurtu egin nahi zuen zabalean. Ez du aprobetxatu. Balerdi. Bolea Lizeagak. Botera orain asko atzeratu du. Lana Balerdirentzat oso ondo itxaron dio pilotari. Bolea zabalean, zai zuen Bingen. Elortz. Erritmo handiko tantoa. Gantxoa Bingenek. Ondo gainditu du gero urrengo pilotakadarekin Einautek. Elortz. Oso ondo engainatu du, hau ez du errepatuko. Bai, horre azkenengo orduen uste ikusi dauela Bingen askoa zabala eratzen, eta Ilerraz oso ondo itxi dago eskerrin zier. Baina un behizema pelota gatzen un dauzen azierrek, Eskutuko lan asko iten den pelotari bada. Lau eta utzeko partzialari esker. Urdintzeko bakarra falta zaile orain Lizeagari eta Elortzi. Aire zerantzun dio honi ere Bingen Beitiak. Oier. Atzera egin behar izan du. Beitiak eta gero pelotari utxegin zortzina. Oso ondo hasi die partidu eta gainera zentraute. Gune uste dut aurretik ikusi dienien prisak sartu dago zela batez be Bingeneri. Hirugarren berdinketa zortzinako hau. Orain arte aurretik ez dira izan gorriak. Oraintxe egingo dute ahalegina. Elortzen pilotaka da ederra. Toki gutxi zuen. Ezin pelota hori botibolea zeraman. Bederatzi eta zortzia zez karkada Mikel. Bai, horre laugarren kuadron bostetik hartzen da bine Oierre gainera hori, lehen komento dugune. Pelota danak eskuen ondo sartzen da pelotari badala, eta hor altura apur bat hartute errebotera sartu da. Pelotari oso eskerti seizeteko nik uste gozatzen da pelotari badala. Eta okerrezko dago bere aita ere pelotari izena, ez? Bai, nik ez naban ikusi pelotari moduen, baina profesionala izendatu. Ni bai, federazio torneo ospatsu hartan, buruz buru jokatzen zuen. Eta gerozti frontoia Andrearekin ere ikusi izan dut. Elortz.
Skori da gozatzen. Bingen, hau ere kanpora. Pasaitu beharra dauka. Bai, eta pelota oso gatza zen, berandu heldu da, azpitik gurutzati gure zaben, eta hori izan dugune, apura de prisegaz ikuste dut Bingen. Erabaki duna, orain esertzea. Horixe eskatzen zion partidak, lehen Lizeagari gertatu zaiona, gertatzen ari zaio orain Bingeni. Hori ikusten dugu, hasier apur bat Bingen lasaitzen. Binekako txapelketa honetan, Nafarrak eta Gipuzkoarrak 5 izan dira txapelketa hasi aurretik, parte hartzaileak, Bizkaitarrak 4 eta 2 Errioxar. Azken urteetako garaileen zerrenda, adibidez iaz. 4 jokatu eta 3 gaur egun profesionaletan ari dira. Amiano, Apezetxea eta Landa. Eta aurreko urteetan ere Esposito Iztu eta Morga Etxabarria 4-3 askotan. Izan ere datua lehen eman dizuegu. 42 finalistetatik 39 gero profesionaletan ikusi izan ditugula. Aurten ere azken aukera izango da txapela irabazteko Lizeagarentzat eta Elortzentzat urrian debuta egitekoak baitira. Amar eta 8, ea ze ondorio ekarri duen minutu batez aurkian eseri izanak. Sake gaiztoa, erama baina bigarren aukera ederki baliatu du Eñaur Lizeagak 11. egiteko. Bai, Sake kendu etxe, baina hor eskuen lagautza, ezin izen dago Eñauten aire hori kendu, eta Eñaute hasieran hor zabalien oso gantzo 2 edarrak indauz, gero juniako nien, txokuen dabil, bin geixo biten. Zalantza une batzu izan ditu, Presaka jokatuta Bizpairu pilota galdu dituenean, baina berriz ere zuzendu dela ematen du eta orain oso ondo jokatzen. Lan erdiak eginda. Lizeaga eta Elortz. Ezker Ormanekin nahastutako Sakea. Eskatu Balerdik. Gorda Asier. Aukera Bingerentzat. Bederatzean jarri du pilota. Balerdi. Eñauten bolea. Ezkerrez Balerdi. Ies egin dio. 12 eta 8. Bai, hor pelota erreza galdu da, ez da apur bat partidotik urten. Tantu hau adibidez, urdinek dominio dabe, Bai. Gutxitean ikusi dugu behitea behatxera joten da Balerdi, dominetan egon da. Hor pelota klaru eukida benien, eskapo jako zabalera, pelota erreza. Gorputz eta harima jotzeko asmoa izango zuen, baina ez du behar bezala pilota jo. Eta ari dira tartetxoa zabaltzen gorriak. Boleaz Bingen, oso ondo. Bai, eta niri harritxostena da, dekon alturian dako fiziko ez emat aldatu da ben, Eñautek. Horrek pelotak hor hormian kontra azkenengo momentuen postura hori aldatzie ez da erreza eta horrek erreziten da. Eta Sakearekin min egiten ez.
Bai, azpitik etaratzen, batez be. Zuzenean ez da tantoak egiten ari, baina bigarren pilotaka da agoko zuloan arrepetzen du eta orainko kasuan bezala, bai, ederki probestu ere. Lizeagaren sakea. Bolea, kanpora. Egin zuen, baina frontesa pixka bat bota egin du. Bai, jokaldi hori asko gustatzeako, baina gaur ez da bil rentable urtetan. Lehen bat bera bota dau eta beste baten dominatzen zauzela pasau die kontrara eta hongoen behuriako. Oso jokaldi gatsa da. Pilota berria ateratzeko asmoa, Urdinek. Hamar tantoko partziala sartu diete. Eta horri irtenbidea aurkitu behar diote. Finalak iez egin ez dakien. Beitia. Lortzak eskatu. Agintzen hasi. Oier. Pelote berdindu nahian, Asier Balerdi. Bole aineutek. Ezin. Bai, dudau indau, txokera jun, gero berandu heldu da, eta gainera arrima biako. Eta hor bolea horregaz bilitzen, eskubiagaz. Pilota lehorragoa da, atera dutena. Baina nahiago dute gorriek. Medaiek lehen plazaratutakoa. Malau eta bederatzi arriskua ikusten da Mikel arriskua. Bide bakarra ardezan finalak. Eneauten sakea oso gaizto, tanto. Bai, sakatzen dabil, zu komentatu zune uñarte, igual directamente ez da uine sake tanto askoik, igual lehenengo izen da, baina asko arriesgatzen, oso labur eta pelota hori sartzeko asko dira. Gero Zabaletik Zabalera atera duena labur gelditu zaio, eta egia esan Eneautek egindako opari batzuei esker daude bederatzi tanto pilatuta, egindakoak gutxi dituzte. Eneau Lizeaga, beste sake hau ere, tanto! Oso gatsa da aurrelariarentzat eta atzelariarentzat ere berdin. Bai, eta onguen bigenek falta eskatu dau, baina gero ikusi da buena izen dela, berak bezue bizkor bajatu da. Bi sakeak oso antzekoak, zein baino zein zailagoak eramateko. Alde handia une honetan eta kantxan ere nagusitasuna ikusten da. Lizeaga, nera zer asmatzen duen urrengo sakean. Hau asko zeren luzeago. Errematerako aukera, oso ondo. Gozatzen ari da azkeneko tanto hauetan astigarrakoa. Bai, eta bera dabil partida apurtzen. Eixe da Oierre Lortzek eskubiaz galdu dela pelota bat eta oso partido txukun eta serixu egiten dabiela. Baina inaut bai sakeagaz eta bai aurrien
bera dabil partidu aurren leku duten. Hemezortzigarren tantoaren bila. Eizeaga. Elortzi utzi. Balerdi. Bingen. Gantxoa. Easo Zabaletik. Eizeagak. Balerdi moztu. Esiar ezkerrez orain. Elortz. Einaut. Atzelarien arteko jokoa. Bata ezkerra Elortz, bestea eskubia. Bingen ez da iritsi. Altura handiarekin pilota atzeratu Balerdi. Zabalera ies egindakoa. Eizeaga. Beitia, egin beharra daukate tanto Urdinek. Egin dute. Elortzi labur galitu baitzaio ezkerkada. Bai, esan pelota oso zaila, baina bueno, tanto egia kargi hartzen zoien eta apura labur geratuako pelotari, da esan izan da buenera bota oierrek. Pilota berarekin segitzea erabaki dute, naiz eta arestian atera duten berria. Beitiak sakea txokotik atera ditu, baina ez dira oso eraginkorrak izan. Orain bai, Zabalera nahi zuen, baina Elortzen aurretik Lizeaga dago eta berak lagunduko dio. Pilotaka da klase horietan. Atzera Bingenek. Elortz aurren geldituko da. Ondoa Bingen, gozatutako eskuinka da. Eta utz orain, oiarrek. Bai, pelota bi segiruen oso horrezak ez, berandako normalien horrek pelotak ez dauz faietan. Eta Bingen, bueno, ikusi dago aurrien aurre ez da lagune, eta baintzet atzeko kuadro horiek topetan. Oso urruti dituzte aurkariak Urdinek. Baina saiatuko dira. Tanto, haien gana inguratzen. Bolea errestuan Lizeagak, atzera Bingenek. Balerdi. Eta hau, sartu gintzai Orman, 12garrena. Bai, horre egitxe da, eskerrek hormatik ez dala ondo urten labandun dau. Eta kolokaute txartu harrapo gotza, orduan. Bera botado. Malau eta bateko partziala sartu diete gorriek. Eta utxekoa daramatzate. Orain Urdinek. Beitia. Erresto ona Elortzek. Bingen, ez du gantxoa behar adina bihurritu. Balerdi. Ies egindakoa txaparingen dira. Boleaz bipareta Lizeagak. Balerdi bentzat pilota egokia. Ona. Eskuntza da, rebotera ia. Gora. Bai, unduen Balerdi gozo ondo aprobetxau dago hor hiruaren kuadroen Bingenek itxioetxan pelotia. Eta oierrek, ondo kolokatu da eta buena la zuela, baina eskerrek Orman gora junda nabarmen.
Eta moten zagoen partiduek ezaguela, baina oierrik uste dugu apur bat urduri edo. Justo lau pelota galdu dut segidan eta horrek konfiantzian dako ez da izeten ona. Ze bilaka eda izaten duen partidak. 13-17. Bingen Beitia. Otamanoz erantzun dio Ekain Lizeagak Zeran Urikoaren sakeari. Balerdi. Uts orain pilatu egin zaio pixka bat pelota, baina beste erabaki bat hartu behar eta ez txaparen gainean bidurritzea. Bai, gainera etorriako, da gero peloti mostera jundala pentsatzea eta horre utz nabarmenen dau. Bai, behar bada hori, izango zen bere lehen da biziko asmoa, baina goitik jokaldi hori egitea zaila zen oso. Sakea berreskuratu du Einaut Lizeagak eta sufritzea egokituko zaie Beitiari eta Balerdiri. Askoari baita zasakatzen. Estiarrako aurrariak ez dio botea oso santu egin. Atzera orain bigarren pilotaka da. Ipareta. Ingenek eraman ezkerrez. Elortz. Balerdi. Atzera Elortzek. Enban da. Beste bat. Lizeaga. Armenetan gire karagarria. Antxo luzea. Eta utz orain Ingenek. Bai, unguen oierrek ondo astitu eta eskerragaz. Eta inaute gauno, gantzu nik uste dut ezaukela arrisko askorik eta Ingenek hor defentsako lanin utz egin dago. Hiru tanto behar dituzte favoritoek pronostikoa betetzeko. Ez ustean asko gerturatu zaizki aurkariak. 17 eta 9 zihoazen. 13 eta 17 hurbildu zaizkie, baina berriz ere euren mende dituztela ematen du Einautek eta Oierrek. Beitiak atzera. Elortz. Urriztatu egin da Bingen. Eskubiz ondo bildu du. Borea. Lizeaga. Eskubiz Oier. Goleaz Bingen. Elortz. Atzera Lizeagak. Balerdi, gehiegi arrotu pilota, 20 eta 13. Bai, guen inautere atzera joteko pelotazu ikusi dau. Ja, tantu ekarga asko zeuken eta horre danaga soltau gotze, igual peloti aurri nezisteko eta gora joako. Erreakzioa izan dute eta ondorengo 3 pilotak bere galdutakoak izan dira. Balerdi moztu nahi izan duen ura, gero Bingenena eta azkena Asierrena. Hogeita balgarrena sake Einautek. Palmaresean izena idazteko prest Einaut Lizeaga eta Oier Elortz.
Amairuan dituzte aurkariak eta zinezkoa dirudi kanto batez egitea partida ikusten ari garen moduan ikusita bipareta egin du Sakez eta tanto azkeneko dako sorpresa hori gordu Eñaul Lizeagak eta ongi atera zaio 22 eta 13 Mikel azkenean ez da inbeste gogortu partida eta favorito irabazi dute. Bai, bigarren partien ikuste dute argi guzio gule jautegia konfiantzia hartu daula eta azkeneko sakien behigerri da, ez? Ja beste konfiantzia bategaz jolastu dugu bigarren partid eta berakin dago minasko, bai sakeagaz eta txokuen hor gantzuagaz. Sari banaketa egiten berehala hasiko dira, agintari guztiak oraintxe ari dira inguratzen eta elkarrizketa egitera etorriko zaizkigu pilotariak. Bueno, hemen ditugu zorionak Eñaut. Eskerrik asko. Bueno, ez zara oso ondo hasi, baina gero zuk erabaki duzu, ez? Bueno, bai, ez, hasieran ez dakit nervioak o hankidatik gola defensan, bai, atake juten nintzen nire, baina gero defensan behak iteziaren kontratek bezala, ba, inkomo ezin mutu ezin lasai zehatu eta presaka bezala. Baina bai, gero ondo sekekin eta mimiskasak ere mate batzuk eta ditut eta bueno, biharren partekin guztua. Oiarre pentsatuko zuen ni hemen agintzen ari naiz eta alperri galtzen ari da nik egindako lana, ez? Bai, bueno, hasieran biok esango nuke gaizki hasi garela, finaleko tentsioak notatu dira, baina bueno, gero Eñautek be hasi da tantoak sartzen, ni be gozatzen hasi naz, da bueno, partidu aurrera eroatea lortu dugu. Bueno, eta bukatzeko, sakea sorpresa denentzat. Bai, bueno, bai. Olako saietan zalia naiz ez, tarteka gustatzen izkia, baina bueno. Ez, emizi eskerpa eta jo behar du berez, baina bueno. Atea ala nola eta bueno, tanto idora eta ondo. Bueno, pena baina afizionatu mailako txapelak laizter bukatuko dira, izan ere urrian debuta egiteko azarete, biak gainera. Bai, baiko hori esan digu, urrian alde biok debuta egingo dugula, da bueno, aberru da hau aprobetxatzea lortzen dugun, da posik ateratzen garen. Azkenekotako txapela izango da amateur mailan? Nola horkatu? Azkenekotako txapela izango dela hau? Bai, bueno, urrian esan digu ez, egiteko, gero torne batzu azkau ez, antiguo eta batzu azkau omezketako eta batzu azkau jokatzeko, oain ritmu hartzeko eta tope gartzeko ja urriako. Oier, prest, salto egiteko. Bai, bueno, ondino gaztea naiz, da, gogokin. Hori hona biei. Eskerrik asko. Txapeldu berriak, sari banaketa egiten hasi baino lehen, hasiera makal xamarra eman diotela aitortu dute, baina gero ondo bideratu dute finala eta garaipena lortu dute. Sariak ematera etorriko diren zerrenda hemen txedokagu. Aino Mugartza Maiabeko kultur sailekoa, Aurea Bilbao munduko pilota batzarreko ordezkaria, Aitor Elordi, Aspe pilotako pilotaria, Inigo Autenetxe, Bizkaiko presidentea, Carlos Sergio, Bizkaiko foru aldundikoa, Igor Agirre, Maiabiko alkatea, Carlos García, bertako klubeko presidentea, Mikel García, gure aldamenean orain arte komentarista lanak egiten aritu dena, antolazarien taldekoa aurra ere, Jokin Etxaniz, Asperen izenean, Unai Iglesias, Baikoko ordezkari ere bai, eta Juan Pablo Martín, El Correo egunkariko kazetaria. Partida guztiak ikustera etorri da eta gaur berak emango du bere egunkariaren izenean saria.
2004an lehen aipatu dizuegu hasi zirela txapelketa antolatzen, txapelketa berezia gainera, bikoteak astetik astera aldatu egiten dira. Aurrelari batek gainerantzeko atzelari guztiekin osatzen du bikote eta alderantziz atzelariek aurrelariekin. Puntuz saritzen dira garaipenak eta puntu gehien lortzen dituztenak iristen dira gero gora. 2004an irabazleak Oñaz González eta Praiz izan ziren. Urtebete geroago Asier Berasaluze eta Oteiza. 2006an Uriarte eta Argote. 2007an Cabrerizo eta Merino Lehena. 2008an Ollo eta Beroiz. 2009an Joldi eta Larrinaga. 2010an hasi ziren Lauterdiko txapelketak gizonezkoena antolatzen. Urion Navarrenetxeak irabazi zuen Airik Jakaren kontrafinala eta Bineka Garaileak Elezkano eta Merino bigarrena. 2011an Santxok irabazi zuen Kaiolakoa, Mendizabalek eta Untoriak Binekakoa. Hurrengo urtean Agirrek Lauterdikoa, Santxok eta Tolosak Binekakoa. 2013an Etxeberriak Lauterdikoa, Urbietak eta Rezustak Binekakoa. 2014ko Garaileak Arraikoa, Jokin Altuna eta Urruzola. 2015an Etxeberria Olano eta Aimaz. 2016an Alberdi Lehena Ugalde eta Martinez. 2017an Etxegarai Prado eta Sarasa. 2018an Julen Egiguren, Salaberria eta Aranguren. Horren urtean Iker Arrazabal, Salaberria eta Elizegi. 2020an eta 2021an zen txapelketarik izan pandemia dela eta Mata eta Aldabe izan ziren txapeldenak berriz hasi zirenean. 2022an lehen aldiz neskak Lauterdian Amaia Eldaik irabazi zuen Olatz Arrizabalaren aurka lehiak eta ura. Espositok eta Eztuetak irabazi zuten Binaka. Lauterdian Amaia Aldaik bigarrena jarraian, Enara Gaminderen kontra, finala 22-6 irabazita lortu zuen. Eta Binakakoan txapeldun De La Fuente eta Lizeaga izan ziren. Leire Garaik lortu zuen txapela 2024an hemen. Nikonetan Egiguren eta Loza, Itxar Egiguren. Iaz, Gamindek irabazi zuen 22 eta 9 Zabaletaren aurka. Eta gaur berriz ere bi protagonista horiek izan dira, baina gaur gehiago kosta zaio Bizkaitarrari Nafarra mendean hartzea. Amaia eta Amaikako arte galtza bete lan izan ditu Lautiztarrak markagailuan tartea zabaltzeko, baina gero helburua lortu du. Markagailuak 15 tanto egin dizkio. Horbeak emandako bezireta, iazkoa ondo gordeta izango du, eta lehen Iker Garziak esan digunez, ondo bidean denda jartzeko modukoa izango du Laukizen urte batzuk barru. Iaz Binaka irabazi zutenak Amiano eta Sotil izan ziren APZ eta Landaren aurka. Lautik 3 profesionalitan dira gaur egun. Eta Sotil, lehen Mikola izan digunez, gertu egon diteke. Inigo Autenetxe, Bizkaiko Pilota Federazioko presidenteak Bizkaitar Unenaren saria eman dio Enara Gaminderi. Gaur 3 iritsi dira finalera eta bik lortu dute irabaztea. Enarak eta Oier Elortzek. Bingen Beitia gelditu da txapelik gabe. Aurten
8 aurrelarik eta 8 atzelarik hartu dute parte berriak, Beitiak, Ansakon, Burua, Balerdi eta Goikoetxea. Nafarrak eta Gipuzkoarrak 5, Bizkaitarrak 4 eta Errioxarrak 2. Txapeldun ordeak, berriak 2. Bindenek estrainikoz jokatu du hemen Iarko Izarrak tornua eta baita bere atzelariak ere. Lizeagak eta Lortzek aurreko urtetan izan dute hemen parte hartzeko aukera, baina gaur arte tituluak lortu gabeak ziren. Urrirako esan die, Baiko enpresak prest egon daitezela profesionalen artean jokatzera ordu bertxe joango dugu. Beitia eta Balerdi 8 eta 3 aurreratu dira. Huts batzu egin ditu Eginautek aurrean, baina gero berak egin ditu tanto asko, sake bueltan min egin die aurkariei eta erraz nagusitu dira bigarren zatian, naiz eta une batean arrisku izpi bat ikusiko zuten 13 eta 17 gerturatu zaizkienean. Afizionatu mailako txapelketa entzutotxoenetakoa da, ospetxoenetakoa eta garrantzitsuenetakoa ere bai, eta amaiera irudi hauekin izango du. Hauek ere bizikletan joateko modua badute etxera. Maila bitik batak Zarata Moran joan beharko luke eta besteak urrutiago Astigarra gara. Apirilaren 9 ekin zioten txapelketari emakumeenean 4 izan dira aurten parte hartzaileak eta final aurrekoak eta finala jokatu beharrean ligaxka bat egin dute euren artean lehendabizi eta bi honenak iritsi dira azken geltokira. Txapelketa osoa hartuta Oier Elortzi eman dio Jokin Etxanitzek peletari onenaren saria. Siltasuna egon da, zein ekatuko hotel. Ligaxkako 4 partidak irabaz egin ditu eta baita finala ere. Gaur hasieran kosta egin zaio apur bat, gero bai, pelotakada ederrak jo ditu. Eta bukaeran beste tarte batean pelotaren batzu txegin ditu, baina oroar maila honen aritu da finalean ere. Eta lehiaketa osoko ibilbidea ikusita, bera jo dute pilotari honentzat.
batera eta datorren urtera arte agur esango dio afizionatu mailako Mallabiko txapelketa handi honek. Besterik ez, ondo izan eta horren arte, agur! Gracias.